Ekingune Debabarrenako ekintzaileen elkartea aurkeztu zuten atzo. Elkarte pribatua, independientea, multisektoriala eta irabazasmorik gabekoa da Ekingune. Debabarrenako ekintzaileen arteko lankidetzaren sustapena eta beren interes ekonomiko eta sozialen defentsa dira elkartearen helburuak. Ekingune hasi berria den ekintzaile ezberdinen arteko sustapen eta laguntza, elkartasun laguntza eta kooperaziorako eratu berri den elkarte bat da. Eta gure helburuak dira azken batean ekintzaile ezberdinen beharrak detektatu eta elkar harreman bat sustatu eta eurek dituzten beharrak eta nahi horiek guztion artean aurrera eramaten lagundu eta saiatzen, ez? DBGSaren babesean sortutako ideia baten emaitza da Ekingune. Enpresa sortu berrien beharrei erantzuna emateko sortuta, bere helburu nagusiak lehiakortasunaren hobetzea, kideen negozioen sustapena, ekintzaileen interesen ordezkaritza eta enpresen kontaktu harreman eta sinergien sareen handitze eta finkatzea dira. Elkarte berri hau Debabarrenako enpresa esparruan interesa duen pertsona, fisiko edo juridiko, pertsona ekintzaile orori zuzenduta dago, beti ere iharduera ekonomikoen gaineko zergan alta eman zuenetik 5 urte baino gutxiago pasaba dira. Helburuak batez ere dira, esan duguna, elkar harreman hori sustatu, gero bakoitza duen bere negoziotako pixkate promozio eta aukerak sustatzea, eta batez ere behar horiek finkatu eta laguntzen saiatu txarla, kurso eta nolabaiteko akzio ezberdinak mahai gainean jarri, eurek nolabaiteko helburu horiek eta beharrak laguntzen saiatzeko, ez? Ekimen honetan parte hartu nahi duenak, martxan jarri berri den web orrian, ekingune.com orrian, aurki dezake behar duen informazio guztia. Ekinguneek helburutzat jo du berekideen artean informazioa, jakintza edota esperientziak partekatzea, beren negozioak ikustaraztea edota proiektu berrien garapenerako sinergiak identifikatu eta sustatzea. Azken finean, lan alternatiba berriak sortzea.